Gaur Karrantzatik abiatuko gara. Lamuela etxaldean Aitorrek eta Anderrek blonde arraza deskribatuko digute. Europan zabalduenik dagoen behi arraza. Aurreko urtean Bizkaian izandako basosuteen berri emango dizuegu albistegian. 30 urteotako azalerarik txikiena errezen. Ondoren berangora joko dugu fadura mintegia ezagutzeko. Familia enpresa hau benetako plazera da ikusmenerako eta usainmenerako. Gujulin amaituko dugu. Xabierrek bere gain hartu du Ardia Ziendaren eta Idiazabal Basterra nahiak gaztandegiaren ardura. Karrantzako Lamuela etxaldean, Aitor Casillasek blonde eta frisiar arrazako behiak azten ditu bi produktu ekoizteko, esnea eta haragia. Harrien familiak bizitza osoa eman du abeltzaintzan eta duela 45 urte eskuratu zuen finka hau. Blonde arrazarekin lan egiten Euskadiko lehenetakoak izan ziren. Ander Arando estatuko blonde arrazako elkarteko teknikaria Lamuelan izan da. Europan oso zabalduta dagoen arraza honetako abelburuei begira egonda Aitorrekin batera. Euskadin abere kopurua eta ganadutegi kopurua nahiko egonkorra da. Euskadin gaur egun 30 bat ustiategi daude, blonda behiak dituztenak, Bizkaia eta Gipuzkoan zehar banatuak, gutxi gora bera, 600 bat ama izango ditugu, eta buruei dagokionean 1000 buru inguru. Blonde arrazako abereak hobetzeko bidean ordea ez daude geldi. Beti aurrera egiten ari dirata. Elkartean eta bai abeltzainen aldetik azkenengo urteetan lan handia egiten ari da, bai hobekuntza genetikoan eta gutxinaka gabiltza errendimendu hobeak lortzen, bai desteteko pisuetan, konformazio aldetik, azkenean gero hori ustiateko errentagarritasunean ikusten da, azkenean hiltegian errendimendu hobeak lortzen dituelako kanaleko pisuetan. Anderrek blonde arraza bereizten lagundu digu. Baloratzen dena da animali luzea izatea, haragia izatea bizkarraldean, kasu hontan bezala, zabala, eta gero atzealdean bebai borobila, eta gero blondaren beste ezaugarri esanguratsu bat fintasuna da, azur fineko arraza da, eta hori gero hiltegian ikusten da, azur fina eta azal fina ere ikusten da errendimendu hobean. Azkenean blonda da, esan genezake, arrazarik potenteena errendimenduan, eta gero baita erda esan da moduan kanal neto edo karne neta dela kanalez, behin kanaleko errendimendu hori azurrak endutakoan bebai, fintasun honek ematen dio okela gehiago lortzeko aukera. Blonde arrazan abeltzainek gehien estimatzen duten ezaugarrietako bat arrazaren notzantasuna da. Blondaren beste ezaugarrietako batzuk da, manejurako oso arraza lasaia dela, ez da ikusten duzuen bezala momentu honetan hemen gaude ikuiluaren barruan, eta animalia guztiak lasai daude. Horretaz gain baita esan genezake erditzeko errestasunean ere blonda ondo defenditzen dela, ikusi daiteken bezala animali luzeak dira, pelbis luzea eta nahiko horizontala daukate, eta horrek egiten dauena da erditzeko kanala zabala izateko aukera ematen du, eta gainera txalak ere estu jaiotzen dira luzeak, eta nahiz eta handiak izan eta pisu askokoak,
baina estuak eta luzeak direnez ez dagoten arazorik erditzerako orduan. Aitorrek La Muela aurkeztu digu. Haragi gehiena familiako hermano sarrien narategian merkaturatzen dute. Karrantzako haranean gaude. Nik etxalde misto bat daukat. Esne behiak eta haragi behiak ditut. Esne behiak frisiarrak dira. Eta haragi behiak blonde arrazakoak. Gure baserrian beti lan egin dugu arraza honekin. Urte asko daramagu blondearekin lan egiten. Karrantzara blonde behiak ekartzen lehenak izan ginen. Haragitarako ganadua ere badut. Izan ere, harategi bat daukagu Portugaleten, Azeta auzoan. Bertan saltzen dugun haragi guztia gure etxaldean ekoizten da. Arraza hau aukeratu genuen, batez ere, haragia proteinatan aberatsa delako, gantza gutxi duelako, eta oso xamurra eta elikagarria delako. Esne behiei eta haragi behiei banatzen dizkien pentsuanoak desberdinak direla konturatu gara. Aitorrek arrazoia azaldu digu. Zaldalea eta belar lehorra ematen dizkiet jaten gehien bat. Frisiarrei ordea, proteinatan aberatsakoa den elikadura ematen diet. Esne gehiago eman dezaten. Azken egunotako euriak larreak busti ditu. Hori delata, Aitorrek oraindik ezin du ganadua atera irrikan badago ere, bai aberen ongizateagatik, bai pentsutan aurrezteagatik. Aitorrek 60 hektarea lur ditu Bazkarako eta Zuainerako. Egia da negua oso ezea izan dela, euri asko egin du, eta behi hauetako askok, erdiek edo, dagoeneko larrean bazkatzen ibili behar lukete. Baina ezetasun eta ur asko dagoenez, nahiago dugu itxarotea. Ea zerbait lehortzen den. Ez ditut orain atera nahi dena zabaldu dezaten. Oraingoz jateko dezente daukat. Iaz, Zuain asko bildu baikenuen, ea eusten diogun. Baina 15 egun barru, etortzen bazarete, belardietan bazkatzen ikusiko dituzue. Erditzeko daudenak baino ez ditutuzten etxean, putreengatik. Erditzen ari diren behiei askotan eraso egiten dietelako. Beraz, erditzeko daudenean, etxean uzten ditut. Bakar bat ere ez da erditzen hor kanpoan. Aitorrek txekorrik onenak beretzat hartzen ditu hazienda ugaltzeko eta emeen bidez hobetzeko. Lote hau bikaina da. Txekorrek ozta dituzte 6 hilabete eta ugaltzeko erabiliko ditu. Hauek dira ugaltzeko nahi ditudan 4 txekorrak. 5 hilabete dituzte. Eta nabarmenena haien fintasuna da. Luzeak dira. Eta haien gorputz biribildua oso gogoko dut. Gainera, homogenoak dira. Beraz, ugaltzeko gordeko ditut. Aitor eta Ander, alpetar arrea arrazako abere bakanetako bati begira geratu dira. Behi honi erditzeko ordu gutxi geratzen zaizkio. Blonde arrazako txekor batzuk ikustera ere joan dira. 15 egun besterik ez dute. Blonde arraza hemen bidez hobetzea garrantzitsua da, baina harren bidezko hobekuntza are garrantzitsuagoa da Euskadin. Abererik onenak testatze zentroetara eramaten dira, bertan arrazari egin diezaioketen ekarpena ondo neurtu eta aztertzen dute. Aiako zentrora zezen apartak iristen dira eta egokienak behiak estaltzeko eta intseminatzeko erabiliko dira. Etxalde honetako zezenetako bat Aiako testatze zentrorako hautatu dute. Haren gurasoak nortzuk diren egiaztatu beharra dago beraz. Ilela batekin eta ondorengo analiziarekin nahikoa da.
Hemen alegintzen garena da, behiari hilelaginak hartzen, beti tiratu egiten diogu bulboa irtetzeko, eta borke hor dago ADN-a, eta horren bitartez egiten dugu analizia. Eta bai egiten dugu bai aitari, bai amari, eta gero txekorrari konprobatzeko bai aita, bai ama, txekorraren ADN-ez konfirmautako txekorraren aita eta ama direla. Bai. Anderrek berak azaldu digu arrak nola hautatzen diren hazienda bakoitzean. Aiako txekorrak azkenean elegitzen dira urtean zehar egiten ditugu lau serie testaje, eta orduan hilabete erdi lehenago elkarteak abeltzainari deitzen dio, esanez badauzkala hor 3-4 txekor hautagarri, abeltzainak baiezkoa emandakoan kalifikatzailea etortzen da, Josu Paiaz, eta berak ikusten ditu txekorrak eta ontzat ematen ditu abeltzainarekin batera, eta horiek izaten dira aurrera sartzen direnak. Abeltzainen lan onaren atzean azpiegitura tekniko handi bat dago, aholkatu, lagundu eta ikertu. Eta horri esker posible da abere arraza bakoitza hobetzea. Blonderen kasuan, federazioa arduratzen da guztiaz, eta emaitzak agerian daude. Bizkaiak azken 30 urteotako baso-suterik gutxien izan zuen iaz. Erretako eremua 2023koa baino txikiagoa izan zen. 6,55 hektarea zuhaizti, eta zuhaitzik gabeko 5,35 hektarea. Infobi osatzen duten erakundeek, basozainek, mendizerbitzuko teknikariek, aldundiko suhiltzaileek, eta basolan erakundeak emandako erantzun azkarrak eragotzi zuen kalte handiagoak gertatzea. Mendiak garbitzen egiten den prebentzio lana ere funtsezkoa da baso-suteak murrizteko. Bizkaiko Berango udalerrian Fadura mintegia dago. Jose Ignaziok bere emazte Klararen laguntzaz sortutako familia enpresa txiki bat. 1984 geroztik mintegi hau bilakatuz eta merkatuaren joeretara egokituz joan da. Lantzen ez duten lur gehiago badute ere, gaur egun Fadura enpresak 8.000 metro kuadro inguru ditu, sekulako kolore eta usain ikuskizuna da. Enpresaren 40 urteko ibilbidean lorategi zoragarri bat diseinatu dute. Jose Ignacio erretiratuta dago, baina batzuetan mintegira etortzen da paseatzera. Faduraren historiaz eta urteetan zehar izan duen bilakaeraz hitz egin digu. Fadura mintegia hemen bertan hasi zen. Lorezain batek lursail txiki bat zeukan hemen, eta landareak ekoizten zituen. 4.000 metro kuadro ziren, eta gaur egun 30.000 dira. Baina dena ez dago landuta, lur batzuk mendilurrak direlako. 40 urte hauetan bilakaera handia izan da. Ni urte luze zaritu nintzen landareak ekoizten. Langile bat edo bi nituen, eta barietate gutxi lantzen genituen. Gero seme-alabak iritsi zirenean, ona bizitzera etorri ginen. Lur gehiago erosi genituen, eta etxea eraikiarazi genuen. Eta erreleboaren giltza hori izan da. De la continuidad de esto. Urte askoko lana izan da Klararentzat eta Jose Ignaziorentzat, eta orain Javier eta Itxaso seme-alabek Fadura nola gobernatzen duten ikusteaz harro daude. Para mí tiene oso harro nago. Bi seme-alaba ditut eta biak hemen ditut lanean. Eta hau aurrera doa.
Gainera, lanean hasi zirenean, ideia berriak ekarri zituzten. Denok bat gara. Familia osoa gaude hemen. Kanpoko beste 15 lagunekin batera. Oso harro nago. Esto es un orgullo. Fadura mintegian jarduera etengabea da. Jende asko etortzen da mota guztietako landareak, zuhaitzak eta zuhaiskak erostera. Fadurako langileek aholku profesionalizatuak ematen dizkiete denei. Langileek Derioko nekazaritza eskolan ikasi dute. Hemendik gertu dago eta eskolarekin harreman estua dute oraindik. Fadura mintegiko lantaldea oso profesionala da eta proiektuan erabat inplikatuta dago. Javierrek eta Itxasok, Klararen eta Jose Ignazioren seme-alabek urteak daramatzate enpresa eramaten. Saiatzen gara barietatea eta, alik eta barietate gehien eskaintzen gure bezeroei. Orduan, sasoiko landara bada, gure landarea gehien saltzen dugun edo gehien mugitzen den produktua edo, baina saiatzen gara bai bibasak, bai landare trepadorak, arbolak, zuhaiskak, barietatea handia eskaintzen gure bezeroei. Amesten duten jardina edo, lortzea Bibedor Faduratik hartutako landarekin. Hezetasuna, temperatura eta argitasuna egokituak dituen berotegian, Fadurak barruko landare eskaintza zabala du. Leku berezi bat prestatu dugu hauentzat, peleteko estufa badaukagu, eta hau invernaderoa prestatu genuen, beste bat daukagu beste aldean kaktusentzat. Hau invernadera oso polita lotu da, eta gainera barruko landarak pilo bat saltzen ditugu eta mugitzen ditugu. Egia esan, ia edonork izan alditu barruko landarak, oso produktu bilatua da, eta gure eskaintza oso handia da, eta saiatzen gara landare oso bereziak ekartzen gure bezeroentzat. Askotariko bezeroak dituzte, partikularrak, udalak edota enpresak. Sektore guztiek aurki dezakete Faduran behar dutena. Bezeroei itxura ona ematen saiatzen dira, prestakuntza ikastaroak ere eskaintzen dituzte. Fadura enpresan etengabe egiten dituzte berrikuntzak. Obra txikiak izaten dira, baina guztiak batuta leku atsegin eta ondo egokitu bat osatzen dute. Enpresa honen beste ezaugarri bat garbitasuna eta ordena dira. Azkenean gure biberoa hau da, paisaian barne dago eta nahi duguna da, oso umilakara eta nahi duguna da, txukun egotea, garbi egotea, hobetzea baina oso gutxinaka. Guk egiten ditugu aldaketa guztiak eta obra guztiak. Orduan, denbora daukagunean, zabaltzen dugu hortartetxo bat, igual uden edo igual neguan justo, eta saiatzen gara hori hobekuntzak egiten. Urte sasoiaren arabera, mintegiko lana desberdina da. Egunorekoa oso berdina izaten da normalean, struktura oso berdina deko egun guztietan, baina hala ere, egun guztiak oso ezberdinak dira. Batez ere landarak gorde, garbitu, kamioiak deskargatu, bezeroekin egon. Orduan, struktura oso berdina izan da, egunak oso ezberdinak dira. Itxasok etzeukan garbi bere etorkizun profesionala familia enpresari lotuta egongo zen. Javierrek ordea bai. Etxean bizitakoak alegintzeko eta gogoz lan egiteko prestutasuna, bi neba-arrebei lagundu egin die euren lan bizitza mintegira bideratzen.
bide ezberdinetatik igual, nire nebak igual argiago zeukan nik ez, nik berandoago sartu nintzen honetan, baina bueno, azkenean honetara heldu gara biok eta oso pozik gaude, baina bueno, nik uste dut hau dana nire gurasoen esfortzua eta horren ondorioa dela uste dut nik. Duela 40 urte, Biberos Fadura familia enpresa sortu zen. Orain gertatu den erreleboarekin, etorkizuna beste hainbat urte ziurtatuta daukala esan daiteke. Eskaintza oparoa, garbitasuna eta taldelana dira Fadura mintegiaren ezaugarriak. Araban, Gujuli herrian, Gorbeiaren oinean, Basterra gaztandegia eta Ardiazinda bisitatu ditugu. Ekain dugu ustiategiaren titularra. Egun sentia baino lehen hasten da lanean, eguneko lehen jetzialdia egiteko. Hasieran, Ekainen familiak behiak hazten zituen eta ardi bakan batzuk. Baina duela 40 urte, haren aitak eta osabek ardilatzen aldeko autua egin zuten horretan profesionalizatzeko. Orduz geroztik, 3 hamarkada joan zaizkie Idiazabal gazta egiten, Basterra anaiak izenpean. Ekainen aitak duela hilabete hartu zuen erretiroa, eta Ekainek Arkautiko eskolatik igaro ondoren ustiategiaren ardura hartu du. Artzaintza odolean daramaten noietakoa da. Egunean 2 aldiz jaisten ditugu ardiak, goizean eta gauean, eta gazta egunean behin egiten dugu, astean egun guztietan, asteburutan izan ezik, eta asteburutan jai. Ardien jesteak urtarriletik abuztura arte irauten du eta otsailetik aurrera gazta egiten aritzen dira. Goi linea deritzon sistemak 24 jeste puntu ditu. Ardiak hortik igarotzen dira. Ekainek bere aitaren eta osaba izeben lan hildoari jarraitzen dio, kontzeptu eta ideia berriak aplikatuz. Laster, jestegela berrituko du. Sistema birakari bat jarri nahi du, azkarragoa eta erosoagoa. Hurrengo urtean, jaisteko makina aldatuko dugu eta sistema rotatiboa jarri ipiniko dugu, jaisteko denbora murrizteko eta erosoago izateko. Eguna argitu du eta arkumeekin dauden ardiak gainbegiratzeko unea da. Orain, arkumeak dituzten ardiak errepasatzen ari gara, sobratzen dioten esnea kentzeko eta horrela ez eukitzeko mamiti arazorik, ez da erpearen forma ondo mantentzeko. Errapetik kendu arte egin behar da horrela, arrek hilabete eta emeek 2 hilabete izan arte. Arkumeak Gasteizko handizkari bati saltzen dizkio. Jesten amaitzean eta gela garbitu ondoren ardiei jaten emateko unea da. Elikadura funtsezkoa da produktibitaterako. Izuzko lengusuak lagunduta Basterrako langilea baita, Ekain anoak banatzen hasi da. Emaitzak hobetzeko, elikaduraz gain Basterran intseminazioaren alde egiten dute Ardiekin zentroaren hobekuntza programari esker. Elikaduran produzioarekin erlazioa dauka, proteina, elikagaiak behar dituzte proteina
esnea emateko eta esnea emateko. Gero kontu zibili behar da, zeren proteina asko jaten badute edo horrela, ere eukidu aldute arazoak mamitizarekin, eta euki behar da erlazio bat, ez handia, ez gutxea, gutxi gora bera horrela. Ekain udaberrian noiz aurreratuko irrikan dago, ardiak Gibajoko herri larreetara eramateko. Produzioan ez daudenak, maiatzean igotzen ditugu mendietara, maiatzetik uztailera, gero jaisten ditugu ahariak botatzeko, eta gero produzioan daudenak botatzen ditugu abuztuan edo irailean, depende, eta inseminatu ondoren, eta gero ukitzen ditugu azaro arte. Mauka batzuen bidez, jetzitako esnea zuzenean iristen da elaboraziotan gara. Bazterrako beste langilea, Asier, eguneko gazta egiten hasteko prestatzen ari da. Lasaitasun une bakanetako batean, Ekainek bazterra aurkeztu digu. Lehenengoz nire aita hasi zen ardiekin, bera bakarrik, beheko kortan, gero nire osaba eta izebak berarekin hasi ziren, eta egin zuten korta hau, eta gaztandegia, egiten zuten gazta, gutxika, eta gazta gehiago egiten, eta orain arte. Orain ni naiz, jubilatu ziren nire osaba eta izeba, eta orain aita jubilatu da, eta orain naiz ni esplotazioaren jabea edo. Jestegelan bezala, Ekainek gaztandegia berritu nahi du. Haren anaia Oian lanbidez ingenieria da, eta hark berak diseinatu ditu gaztandegi berria eta jestegela. Gaztandegian aldaketa batzuk egingo ditugu, lehenengoak kuba handiago bat jarriz, oraingoa 500 litrokoa da, eta jarri nahi duguna 1000 litrokoa, gazta gehiago egiteko, eta egun guztietan gazta egin beharrean, bi egunetan behin gazta egiteko, horrela denbora gehiago eukiko dugu ardiak zaintzeko edo denbora libre eukitzeko. Ekainen familiarentzat harro egoteko modukoa da bazterrak jarraipena duela ikustea 22 urteko gazte ongi prestatu batekin. Familia, lehenengotan uste dut ez zutela nahi, zeren lan asko da, eta egun guztiko lana da, eta ez dugu denbora libre askorik, baina gero uste dut postatzen direla, zeren bereien lan bizitza osoko lana jarraitzen du, eta familiako bat geratuko dela etxeko negozioarekin, da uste dut harro daudela. Gazta, etxean saltzen dugu edo bestela herri ondoko komertzio txikietan, eta gero pixka bat Gasteizen eta Bilbon, gero feria batzuetara joaten gara, baina gehiagana etxean edo eta komertzio txikietan. Ekainek eta antzeko beste batzuek artzaintza sektorea gaztetzen laguntzen dute. Gure herrian sakon errotuta dagoen sektore honen alde egiten duten artzainak badirata, zorionez.